Galdegazte, amargarren denboraldia, plato barrixa, bideopodcast formatua... Nervioso nao, Imanol, dana prez, gonbidatu hemen dau. Banoia, Ongi etorri danoi, Galdegazte programaren 10. denboraldira. Gaurkoan, Oñati Institutuko ikasleak izango ditugu hemen geurien. Hemen ditugu Lur Biain, Nagore Gereñu eta Ilargi Agirregabiria. Gurekin platuan, kontrolgelan berriz, Urko Bikuña, Elene Olalde eta Jon Marquez. Ikusten duzuen moruen, Galdegazten denboraldi berrixan, itxura aldaketa batekin gatoz, eta gaurko gonbidatu abe, berez isa da. Esango zein dan? Ez du esango. Batarako bidotxoa preparatu durako. Hemen paso bideo bai ba. Ja. Bastante paiazua da, baina... Este bat. Txantxiko gazte da eta 20 urte inguru dako. Inigo! Ez darkat izaki. Bueno, netia izaizkunen etxean oia, lentejak oso onak iten dagoela. Lentejak. Bai. Vale. Eta gero baita filetitxo bat hor. Oso nahi joan da netia izaizkunen. Asmatu duzue, gaurko gonbidatua Daniel Terán izango da. Kaixo, Daniel. Kaixo! Zer moduz? Oso ondo, oso gustora hemen. Ongi etorri, Galdegazte berrira. Bai, hori da, platu aldatuta, dana aldatuta, estrenos. Hori da, 10 urteren ostian, aldaketa bat biesan, eta hemen txedaku gainera, salseruenekin. Oñatiko salseruenekin. Oñatikoak salserua gara. Gaur gainera dana txantxikuz beteta, ez? Hemen ni ezik, dana txantxikoak. Leheno fatengitzen, aspaldi, zapatutan sarritan, ja gutxi. Claro. Ezagutze zari ezeuek. Bai. Más o menos. Bai. Bueno, Daniel, aurkeztu zaitxaz, apurtxo bat zeintzara. Holan labur, bi hitzetan. Labur. Bale, ni Daniel naiz, eta naiz... Itxoin. Hobeto bideotxo honekin. Hemen gotzu paso, eta ikusiko zein zaren hobeto. 360 gradutako oñatiar artista handi bat izango dugu denboraldiko lehen saioan aitapuntako. Daniel Terán, saltxeroa, lotxorik gabekoa, burugogorra eta adi, famatuaren egitea gustuko duela jakin dugu eta zer den famatuaren egitea? Berehala azalduko diguzu, ez da, Daniel? Saltxa guztietako perexila izanik beteta dituen 22 urte hauetan denetarik egin du umorea bidelagun nagusi duen gaurko gonbidatuak. Ikusentzunezkoetan lizentziaduna da. Aktorea, beitantzez lanean eta baita ondoren sortutako websailean ere, txantxikoarrak txokolatez ere zipristindu izan ditu, eta besteak beste Kliska Media faktoriako kidea ere bada. Fantasia hitza gustuko duela ere jakin dugu, eta zer hobeto gure denboraldi berria fantasiaz betetzea baino, eta ez dakizuen, baina benetan Euskal Herrian famatua, eta fantasiaz betea den Izaskun Amandrea ere oso gertutik ezagutzen du gure gaurko gonbidatuak. Ez dakizuela nortaz ari naizen? Bai, Durangoko azokan jo eta zu, ibilizena musikari eta idazlei koloreak ateratzen, eta herri-zerri areto potx eta lotx paiazuekin batera, txiki zein nagusi iji jaka jartzen dituena. Gaurkoan platoan agertuko ote zaigu eta guzti koloreak atera, bate jakin. Imanol Beloki eta gure elkarrizketatzaile gazteak adi, oso berriketa zalea da eta ateran mikrofono bat eskuetan badu, edo zer pasa daiteke eta humorez eta fantasiaz blai, Daniel Terán, ongi etorri Galdegaztera. Daniel, ondo arkeztu zaue? Oso ondo, bai, oso ondo, oso polita bideo bat, oso ondo labortuta. Seguru, gauzak eixau itxeitxu zula badakitzetelako, eskuartien hainbat proiektutan zabitzela, eta horrein berri, ontxe jakingo, garko saioan, ez da? Claro. Bai. Bueno, Daniel, azteko eta behin, apurtxo bat zure ibilbidea, hain badakigu, kamera horrian, kamera atzian, oholtzetan, danetan zabitzela, baina apurtxo bat zein jozu, apurtxo bat ikasketak? Bai, nire zen nintzen 16 urte neukala, 14 hasi ginen irasan antzarki guneko gaztetxuen taldean. Eta gero, 2 urte beranduago edo hasi ginen ja potxotan lotzen, Josu eta Itziarrek proposamena luzatu nuzuen Ander Murillo eta Bixori, eta 16 urtekin hasi nintzen laporat serio ontan lanian, eta gero 18ekin ikusentzunezko ikasketekin hemengo lagunen batekin bai, barruan dagoen lagunen batekin bai,
eta bukatu garen aurreko urtean, eta bideo horretan jarraitu du Potxetalotxekin, eta beste hainbat proiektu garaketan bai. Eta Danel, ikusentzunezko komunikazio gradua inzauen atxabaltan, esan moduen, eta gradua maierako lana lehanti, ez da? Honen antzekua zan apurtxo bat? Antzerako zehoz esan, bai, antzerako zehoz, bai, ingeben podcast bat, apurtxo bat gure GBL izan zen, ia Euskal Herrian egondako zapalkuntza transmititutan ala ez, gaztieri ia jausako inala ez, zapalkuntza hori, eta gaztiek eukia guen zapalkuntza horren berri. Eta horren inguruko GBL ingeben, eta gure gero bukaerako formatua edo, izan zen honen antzera podcast bat, eta gerregeben Euskal Herriko zapalkuntza jasan dauen Euskal Herriko protagonista ezberdinak, ez? Eta purtsu bat, bai, podcasta, lehen bezuk esan duzu, formatu berritzailea dalako bai, eta pentsen gebelako gaztiendako, gaztiri gerturaketako, basala bideona. Estena diketa esan, ez da? Estena. Estena, hori jarri ben ere taldeki desareri artek izena, eta, purtsu bat behar kontain dagoena beti da, zelabait Euskal Herriko zapalkuntza horren metafora bat edo dala herriak ziztaien dutzun, eta esten hori sartzen dutzun momentu hori, dala zelabait Euskal Herriko zapalkuntzak, Euskal Herria jasan dagoen zapalkuntza horren metafora edo, eta purtsat horretik. Eta gero, estena, kontatzen dugulako gertatu dena eta estena transmititu, ez? Purtsat hor, itzjoku politxe da, zaren itzjokuak. Itzjoku politxe da, honek, ostra, politxe da. Hainbat elkarrizketa intzitu zuen, ez dakik geratu zitzen goguekin, ton bat elkarrizketa, aparte, esan gulot, bestela zein elkarrizketatuko zeuke holan gustora? Hortik kanpora bai? Guruzuna, libre. Jo, bitu, hor bai gatu ginen goguz, hainbat elkarrizketa itxeko, eta adibidez bat izan zen Itziarri Tuño, apurtxat bat, zapalkuntza, Euskal Herri jasandako zapalkuntza horri tiraka eta Euskal Herriko hainbat aktorek eta jasan dago hilako boikotak, zentsurak, eta purtsuat hori gura geben aprobat lan du. Eta hor, Itziarri Tuñokin gura guen elkarrizketa hori, purtsuat hori lantzeko, ez beak jasan izan dagoelako nahiko boikot eta hola... Ondala gutxi gainera. Ondala gutxi jasan eben holako bastante boikot importante bat bai. Eta orden apurtxat, gehatu ginen horren gogoz, ezin izan garen Itziarre azkenean proiektu oso onditzen da bielako eta Madrietik eta bilen, eta apurat zaila izan zen. Baina gehatu ginen elkarrezketa hori itxeko gogoz, baita netako adibidez aktore modura badalako zerbait esanguratsua eta apurat, ez dakit, lotzen hauen zerbait aldalako izan, da gehatu nintzen gogorrekin. Igual urrenguan. Inoz uñetatik zein guztu izatzula gehiageno interesantiena? Jo, eski, danak izan zian oso interesantiak, Giz esan da oso protagonista interesantiak ekarri geben, oso historia personal eta oso personaletik kontago bilako danak, baina adibidez, egin egunkariko Teresa Toda etorri zanean, etorri zen egunkariko kideak bai, porrotx beha etorri zan, azkenean pertsa porrotxak eta katxi porrota jasan izan dago hilako zapalkuntza hori, on gutxu bai, jasan izan dago. Eta egizazten da, bat aukeraketia oso zaila itxezat, gero Kontxita Beiti etorri zen baita oso interesantiak kontonuzkun zela sortu zen ikastolak apurat beak horre euskarakin zelan inauen, zelako lan importanti inauen euskaran alde. Eta, bat oso zailizat bat aukeraketia. Danak uste dako hila zehose berezisa eta danak dako pasarte oso interesgarriak. Bai. Porrotxa ipatu duzu, eta, zeure beste faseta bat horra hasierako bideoen ikusi dugu, Potxetalotx, zalan ez? Bai, Potxetalotx. Zabitz, hainbat urteia, proiektu honetan, zelan hasi zitzen zu? Zelan hasi zitzen Potxetalotxen? Ni ez nintzen Potxetalotxen, hori lehen komentatu moura, Irasan antzarki gunia sortu ebilako Maidernerak, Josuk eta Itziarrek, eta Josuk eta Itziarrek aurretik behuken ja Potxeta Motx zan beste proiektu bat, eta gure baina Potxeta hori berriro martxan jarri, eta hor sortu zen Potxetalotx. Eta handertani, eurekin geuzen Irasan antzarki gunian, eurak gure dinamizatzaileak zian, eta lusatu nuzkoen proposamen hori. Eta handartenik apurat, ez egiten apurat hasierako lehenen urtiak zian bebai antzarkian, oso motibatu zen, da, venga, barru. Eta horra zinean poliki, eta oin arte, usteot, aurten estrainoko dugu bosgarren denboralditxa, hau, esklusiba goiena, bosgarren denboralditxa estrainoko aurten, eta
8. urtia izango dela uste dut, 8 urte doia bagoia proiektuekin, xoabe, baina, bai, eta apurrat hola sartu ginen handertani. Osa, inoiz paiazo gintzen da, ibili barik sartu zineten hor, inoizin barik ezer? Bai, beti txikillatik beti gustatu izan txoko, bai, handerret eta baineri, hor paiasun egin ibiltzia, etxian, mozorrotutan, nire anaia beti engantzegin eben, nire anaiari etxako guztien antzarkia, baina beti lagunketan oztan, eta txikillatik, baina hola profesionalki, estenatoki baten gainean, ja publiko batekin eta potxa lotzen izan zen lehenengo harremana. Eta gisa handertanik ez duela inbeste paiasu gintzalan zen, hori geixo potxeta lotxekin dago guixo gara personajiak, baina bai lehenengo kontaktu izan zen paiaso gintzan munduakin. Bate zinela autobusian, zapatu goizetan, ez da autobusian bate zinean? Aitekin kotxian, hori baita eskerrik asko ja, hor aguanta dago hilako asko bai. Bai, Gazteitzera jaten ginen, lehen justo komentean ibili garela, bai, hor zapatu goizetan hori gaztetxo nintzen nien ja, 8 urtekin edola, 8 urtetatik 12 urtetara edola hon nintzen Gazteizen, antzerki eskolan, eta gero hor jaren hemen, gero 14 hasi nintzen hemen ja oinatin herrixan. Osea, txikitzatik dakotzu antzerki gintza eta... Bai, nik uste nire gurasok hor ikusten ebila zerbait, eta hor da neurak apuntu nuzten Gazteizera, bai, hemen bai jaran egisa lehen gutxi egoela. Oina purtsuak ja errotu da hori bai dago jena, baina lehen ez zegoen hainbeste antzerki. Umetatik markaute okitxe hori be, ez da zamurra, baina nik uste nire gurasok argi bukaila nire bidea zintzen, da horren esan ikusi gazte bai, hori da. Bueno, eta horrekin batera, potxeta lotxen aberbaitzen, gabitzela, zeure personaje bat, Izaskun izenekoa da. Bai. Ikusten dut hemen, galdera gutxi gabitzela itzen, igual, Izaskun papela hartu ezkero, igual, animauko hau, apur bat. Probauko hola. Galde gazteleleko saioa, listoia goizen itxibida, A ver. Ezta? A ver, atara. Bueno, ekarri ditxozu ezoik, atresotxu bape bai, Momento paiazo. Baina, bueno. Venga, nik ekarri dut pelukari garbixena, lehen bezautu, pelukari garbixena ekarri dut, behiu. Normalian saiaketan gara temporadero aldaketan higiene kontuagatik badabe. Gero eta lekiak asko kejaien dira, pelukak usaina dako ila. Baina, bai, normalian bai, eta oin dako tiru peluka momentu nintzen. Iru, ez da gutxi, baina bueno. A ber. Olako gauzape kontutan hartu bideo, beraz. Ez? Ondo naborraztuta? Oso ondo Izaskun. Eta oina zin Izaskun gora berbaiten, baletu gauzak, klaro. A ber. Payaso tonuak inmesedez bai, bale? Porque nire laguna potxeta lotz dia, nik ez dut ekarri payaso behar, zebez? Baina, bueno... Imanol! Es el momento! Bizkor rekarri dut, eta mailua bai, txarto portean dana ondo emuteko, Oso ondo. Bueno, a ber, galdetu, nik erantzun motxuet. Nik askotan ikusi dut oinatin, hola... Bai. Ja, Durangoko azokan aurten, exito asko ukezu. Bai, Durangoko azokan, nire zozten izela Durangoko azokako personik ezagunena. Horren, klaro, nire goneiz hor famosuekin apurtxo bat, guztain izan nire berbaitia. Zeinekin egon zara, adibidez? Bueno, jende askokin Imanol, nire goneiz adibidez, untzakin. Azkene gurtia zela aurten euren eta untzakin egonez aurten, egonez nogenekin bebai, egonez bulegokin bebai, idazleekin bebai, azizko urbeneta, maite dugula asko azizko, gure azizko, eta jende askokin, famoso askokin, Imanol? Fantasia. Fantasia bada. Famoso artian beste famoso bat. Klaro! Zenbatek eskatu dut autografua. Durangoko azokan? Bai. Bueno, Izaskun maura bai asko. Bueno, bai, baina estanetik pasatzen zalako jende eta, bueno, bai, firmaiten geben apurrat guztora. Famoso artien famoso bat, Nagore hori oso politi izan da. Izaskun jute zen famosoan edo famosoak behan etortzen zidan. Claro, nik uste apurtxet jendeak guztan egin Izaskun da zen dela, gure eta gertu bideoan. Claro, gero bideoa da ez ditasa, barkatu esatea da, bai. Egiz esan da, bai. Exito bat, beraz. Exito bat da Izaskun eta exito bat gara dano batera, bai, baietz. Oso ondo. Izaskun lagunekin gero, nola faten da oinatin? Kafi hartzeratan... Ni faten ez asko kafi hartzean lagunekin, senyorekin, haupan ere senyorak. Kafi hartzea faten ez asko guztain eta arratsaldero, lautarritan plazan geraketan gara, kafetxu hartzeko, eta ikusteko jentia pasaiten bebai, aber, zen pasaiten dan, zeinaz gustaiten xaku... Gustaiten xaku hori, ez da? Gustaiten xaku hori, oso ondo. Ba, Izaskun, zeure laguntxuek bebai, bialduzke bideotxo bat, bueno, a ver, se esaten da bien. Apurtxo bat berezitxua da, baina beraxe ulertuko zu esegatik. Bai, laguna berezitxa dakot. Bai, horako da. Danel, apa! Danel.
Bueno, hemen gauz, mendaron aldatzen zurekin hemen desmakillatzen ari zara, eta... Bai, hemen onduan dago, ez da? Hori da, eta horregatik ezin dugu grabau zuretzako bideoa. Bai, hori da. Eta horregatik, pena ematen zigulako, grabatu dugu orain ahotsa eta jarri dugu beste baten gainean. Bai, hola, badakigu guzta esatzula, Danel, gazte-gazten agerketia, eta famosuan aitia apur bat. Hori da. Zelako. Zoom, asko gustatzen zaigu. Bai, txalo bat zuretako, Danel. Txalo! Bueno, Danel, hori zurekin lan egitea oso ondo dago. Eta ikusiko gara hurrengoan. Bueno, batzutan burugo gorra zara. Baina, lasai, zaitugu taldeti botako. Hori da, zeizaskun oso garrantzitsua da. Patxo bat, guapa. Ala, musu bat, a ber, ondioken nabil barriketan, a ber, oin bai. Guape, bai. A ber, oin aziko nez, Bueno, Gustavo. Ikusten duzu gainera. Ez que oso lagun berezizadako, egitza zaina. Zamidan, hemendik patxoa Josu Zubiari, muy majo, Josu Zubia. Bai, Josu Zubia majo. Beitu, oin hauk indukot, apurrat berroiteko zerixo, ez da, hobetatxo hau. Bai, izaz da Josu, eta itziar, eskerrik asko asako, beti izaten da, como... Asko ezaten da, ez, bigarren familixak, no seke baina, honi, benetan dia, bigarren familixa bat, osea, netako azkenean amasi urteatik ni eurekin hasi naiz eta, ostia, que dramático, no? Momentu hau da, ez? Como de repente, como jota zerixo jarri gara, ez da? Xili-xili geratu garen, no, kemen? Baina, bueno, bai, oso importantia. Eta ez gainera goltza, bueno, lagun moruen bai, goltza gainen bai, baina ikusentzunezkoa be, dominetan dabiela, perfecto. Hau da, ikuskizun bagradetan hemen daudanel, gero jarritzi audiua, osea, hor lan badao gainera atzien, Bai, bai. Unepe ikusentzunezkoa ina bero, zer? Bai, isa, bai, ikastun dugu ordan artean. Zauzkuen, grabau beha, sartu zinela desmakiatzea, eta orduan, grabau zituela bideo batzuk, sorionak zuri kantatzen da, bueno, sorionak zuri jarriotzaia gainetik audi ba, horregatik ez toiala batera audi bat, baina, bueno, beste da bebi aldo eskuen, baina, graziosua ba. Bai, hau betua, bai. Claro, Eusel. Qué artistas. Muy majos, Itziarrekin ez gaigu, baina Josu bentza muy majo, Zerro asko bai dugu. Bai, nire bai. Bueno, esan dugu, aurten berrikutzekin datorrela galde gazte, eta, bueno, aurtengoan, eta gaurko saioa mintzat, jokutxo bat behin gau. Palen jokua, deritzona. Aitor, mesedez? Hola, cuadrilla, ze moduz? Ondo. A ver, fana jarutza, Txepeloi. Venga, fana jarutza. Bueno, nik jolaso batekin ator, jolasteko gogotxu gongo zaio zurik, ez da? Bai, uste iso. Bizkor gaixua, zeintzezu? Koltxaua, jeme. Ondo. Bueno, nik palatxoan amongo dutzu dako itzai, hartu Danel, hartu Nagore, Ilargi Balko, eta hau zuetzako, eta Imanol zuetzako bai. Imanol, gaurtik aurrera zela zara. Imanol, Manolo, Ninas Manolo, Oienakua, Manueltxo. Gure Manueltxo. Gure osinaldeko Manueltxo izan bezala, Oso ondo. Bueno, ikusi dut giro edarrian saitziela, izaskun bement artian egondala, eta hoinik jolaxo batekin jarraitzuko aurrera, Amar galdera ingo dutzuet, xelebres amarra die, zui xelebria zaie, baina ni ondio xelebria bat banaz. Honek oinatikoa die, Aitor. Argi oinatikoa. Oinatikoa die, handik urteten ez din horreitakoak. Hau da, herrixan gehaketan dienak eta... Gu badauku lagun batzuk hemen, ez du esango izenik, Manueltxo, ez du esango izenik. Elgetara bizitzan ontxe fandiena lehenengo aldiz, o Eskoitza batera ontxe fandiena lehenengo aldiz, ero Bilbo batera ontxe fandiena lehenengo aldiz. Muru? Bai. Kosta izaku, ez da? Bai. Eskoitzan egon da zase? Bai. Nagore ez gaitxezen hasi, Baina bakarrik eskola batero. Nagore ez gaitxezen hasi, Bai, mesedez. Ingu turtxo bat, izaskun erungu, sombrilla eta guzti behak inguzku gidari izaskunek. Zaldibarrantzokira fango gare, eta pentsatu zeu, Bueno, ez gaitxezen despisto gu jolasea etorri gara, eta 10 galdera. Gorputzak esaten daue, lehenengo impulso hori dala, gorrixa edo berdea, berdi izango da erantzuna baiozko baldin bada, gorrixa esesko baldin bada, impulso hori, gorputzan impulsuak ez die moztu bihar orduan, erantzun hori aurrera. Bizkor, bale? Gure txakurtxoa moduen. Txakurran maura. Ai, bizkor gaixua, bera. Beapa igual joazte gure, urrengoako. Bueno, prepauta zase? Bale. Aitzak tama primoak? Nenik ez. Lur! Ez, nire
ez da oinatu ez. Ez, oie bakagenez. Danok esan duzu ez? Eta zeratik orduen uste dute bagoieneko danak oinati nahi txatapan primoa diela. Hombre, bat emate gongo da. A ber, nik ez da esango izeni, baina nik bat ematu dozua badakot. Nagore, aste hontako geako porta irabazia. Nagorek irabazia. Bueno, sortzi abizenetan, ugarterik? Ez. Ez da izango egisa? Hor beti entzuten du, ugarte. Biain, arregi, hola, montones. A ver, Nik ez, Biain? Nik ez. Lurrek bai. Bueno, lur biain data. Oso ondo. Hirugarrena, do you speak English? Festapen kau inbio. Yes. Excellent. Manuelcho, how are you? Very good. Fandango. Fantastic. Very beautiful. Very beautiful. This plate is beautiful. Yes. Oso ondo. Bueno, potxe eta lotxen inguruan ikusi zauet, hemen hitz egin dozuela, barriketan egin dozuela, potxe eta lotxena da munduko paiazo ikuskizunik onena? Totalmente. Bai. Totalmente. Aupa potxe eta lotx? Aupa. Ni Euskalo Mendin fana deklaratzen naiz. Euskalo Mendin? Euskalo Mendin fana naiz. Nik kantu osoan ekin da dantza egin. Bai. Hostia, igual me pasa. Txoriek txorrotxio, aizeak zer dio, naturalen erdian, zenba dibertsio. Hau para ore. Inoiz bidali dozu zuek mesurik okerreko pertsonari, bidaldu bi errespien horreitakoak, gaur egun hortxe biltzen garela WhatsAppetik aitortuko dutzuet, Manueltxo baietz. Manueltxo, hor, badakitzu zelan da, bidaltzen dozu WhatsApp bat, eta niretako borrau, edo bestean endako borrau. Niretako borrau, eta jazta, borrado, tranquilo. Holakoa pasetan dire. Eta gero atzetik etortzen da estikerra, ez? Jainkoak badaki, zein mesu. Bai. Bueno, a ver, erakutzi pala horrei gora, ze jarri dozue, berdea, dano bidali dugu, ez da? Bai, neuke bai. Danel, zupai, izaskunek? Izaskunek seguro. Izaskunek, pentsatzen dut ez dakila teknologiako sondura biltzen. Ez, erakutzi biako jau, oso ondo. Kuadria, azterketa txuletakin? A ver. Irakaslea kontrol gelan. Bueno, a ver. Arrapauta dana? Baina, a ver, txuletia itxen ja... Ilargiri kopiatzen eta arrapa hoi nostan. Eta jarri ez taldea betxoen. Tani hola, ez. Baina txuletia itxen jaik ez itxen da, zetako? Eta nun itxen dozue txuleta da? Ze estilotako txuleta? Eskuan. Baina eskuan... Ilargi dako unarte, horitzeko. Ilargi. Nik paretan. Paretan? Poligrafoa. Danak ez esan, porque... Neri behin pasan osten, nik txuletak ez, oza, gorria. Behin pasan osten txuleta bat, nire gelakide batek, eta pasan noen oso gaizki, eta zan eben, ez, jazta zero, oza, ez, eta nik txuletak ez, formala... Egitxa da, niri bedana horpaixan igarte jatela, eta txuletan bagokote zuzez, sartu orduko dira zagosten irakasleak, buelta erdi hartu, eta itxi txuletia gurosun eskinan, hor zehose badukututa. Nik uste dut bego kuadriako. Nik txuletero batzu dira. Pieza ikanduzena. Sardotegira, laizta. Nagore dala. Nagore ditu Nagore, guzture fana. Oso legala naiz, Bai, geratu da hemen danan horrian. Vandalizatzen nahi azken aldiren. Oso ondo, eta, bueno, oin galtuko zu eta behar ez dakit lige kontuak, maiten dut azazien, salseo pixkatxo bat ekarriko dugu gukona, Imanol? Galdegazta renovato benetan, Hombre, zela da Imanol? Ez dakit? Amargarrena. Galdegazte, berritua. Ikusi duzua iragarkisa, ez da? Oso da. Bueno, kuadrilla, ligatzeko Instagram? Ez. Bai. Como que ez? Bai. Bai, lur, bai. No, bakoitza egia jarri, batzuk berria eta bestia jarri. Ez hau nahi, ero Augusto? A ver. Idatzen pizza. Ez, idaztiana ez, nik ez. Pertsona no? A ver, baina ligatzia ez da, ze argazki politxa atxegin dut. Claro, a ver, es que zela... Es que ya Mendoza internazionalako, bai. Bueno, nik ez du sekula aitor, bueno, gure lankide baten badaki, baina nik
Instagrametik jaso dut ligetako mezuak. Nik ez dut bialdu. Gure zuzerose kontago hemen goienan, ez dakit, Bai. Bai. Ez. Oinatia fango gara eta primo hartia kontako. Orduan ez, inok ez. Nik bialdu ez, baina nik jaso dut. Hori. Gero gatu dut, Manueltxo. A ver, Lur. Jaso ero. Ba, ez dakit, en plan, ni bialdu ez. Eta zelan, baina zelan jasoten duzu. Ez dakit, ba, reakzio nautata hola. En plan, historia. Oine aztetxuenek... Beste metodologia bat, master bat inbide. Idatzi ez, baina laika... Zuek, oin galderatxo bat gehituko dut. Instagramen mezu bat bialdu beharko basatu zuen, pertsona batik, guztoko daukatzuen horri, ze mezu bialduko zuen lehenengoa. Emotikonoa bialduko zuen. Emotikono bat, adibidez, ze emotikono? Emotikonak ezi. Ez zuen abiltzen? Bai, baina konversazio bat azteko ez. Emotikono traizionero. Bueno, baina, eskoin ez dut asko reakzio nahi dela. Bai, reakzio nahi bai. Bai, historia bat reakzio nahi hori bai. Idaztera fanez. Nagore bota du beste titular bat, Emotikonoak traizionerua diala. Bai, Ze paso bat zuri? A ver, ez situazio hortan. Baina, eske nire emotikonoak ententzia oso zaila da. Bai, ez. Zuk idaztezuna ulertzea bezaila. Bai, eske oso aizki. Ez daki idaz. Bueno, ondo, lige kontuakin jarraitzuko. Jaixe eta ligau, bai ala ez? Jaixe eta... Bai. Zer? Hombre, estaten baldin baduzue... Nik erantzuko, Aitor. Eskoitzan? Ez. Oñatin bai. Oxinaldeko Manueltxo. Izango dut gauzatxo bat, guk ondo zeuketan du zapatuak oñatinan ongixan eta bai izango dutzu hau, honek karrerile hartzen dauela apirila maiatzen inguruan, auzo jaixak, eta San Miguelak erro zaixo bixamona pasabarte, asteburu orduan. Jaikutan ligau bai ero ez, aukeria desde logo. Pero, emuten dago, el oeste lejano, erosula esate jako. Oñatira, llegetan gare kanpokoak eta taberna gana begira. Hori bai. Kanpokoak, horitzen duzu. Hori, a ver, beste rixetan me pasan da, baina oñatin bereziki. Primatan ez bozu ikusten ja mala señal. Esan duzu, Ondo. Bueno, kuadria, bagoi ez bukatze aldera, horre esaten da humoria falta dara guk hemen, humoria gauku, irribarretxugaz, algaraka bagabitz, gizartian, falta da humoria, berde gorri? Gizartian? Nik ustot baiet. Bai, sin duda. Oso ondo. Humore gehiago behar du, ezta? Oso seixua gara. Bai, asko kejaiten gara. Izaskun gehiago behar du mundua. Bai. Haupa izaskun. Oso ondo, haupa izaskun dagoa kafesnia, ez? Hori da titularra. Hori da. Bueno, toinik esaldia ziratxo bat eingo dut, eta zuik egin beharko duzu bukaeria. Bale? Bai. Venga. Xikili xauk. Oñati manbua xauk? Ez dakitzu hori? Nik ez. Zela posible eskoitzar baten jakitxia eta zuik ez. A ber, barri bengu. Txene? Ba, bita iru. Xikili xauk. Oñati manbua xauk. Zuek erabiltzen hasi beharko gara. Nagore jarraitxu. Nagore, venga, ba, bita iru. Xikili xauk. Oñati manbua xauk. Ez dakitzuen olakoi? Hori biltze zaizuek. Xaukena xauk, usako guria da, aurrarte. Usako zueina da. Txekina bestela. Ba, ez dakit, ezkera aldian ematea... Usako zueina da, baina... Usako urena da, baina usakon baina hogein keia? Ze, azkenengo abizan? Hori egisa esan nik ustot gure eta itxen dela, larriko jente paten danez, ez da, ezin da baina, eta holan, bertako estrategia bada. Seguro haiet. Bueno, guadrilla, metxitxiko zauete zuei barriketan da kontu kontarik, gorantziak emone izaskunik, ni izaskunen fan amorratuan azeta. Bai, esan izaskunia, a ber, egun ematen kafernetxo bat hartzen duen da xikili xauk, oñati, manbua xauk. Venga, haupa kuadrilla. Aitor. Ai, Aitor, zaundixa. Berakin ja basierako bideoa zeure aurkezpenana. Eskerrik asko, Aitor, benetan, oso ondo. Bueno, jarraitxu ingo kuadrilla, anima gara apurtxo bat, ezta? Oñatiko kontuekin, ezta? Zer datorren? Beita, ikusi du beita mibili zarela, gaina lur personaiakin. Website bat, sortzi atalekua. Sortzi atalekua. Gaztean dauena ikusgai. Bai. Eta hori, sin más. Eta esan duzu lur? Bere pertsonaia lur dela. Bai, egisa da. Lur, bai. Nire personajea esan lur. Eta... Beita grabo geben ondela bi uda, oso 2022 udan, eta emiti usan Gazteako YouTubeen, oso 2023ko udan. Lehenengo holtza gainean,
antzerki formatuan, eta gero ja hori da. kusetzunezko moduan, ez da? Hori da, bai, egin lehenengo antzerkia nik uste dintzala 2021, 2022 grabaketak, eta 2023 emisioa. Baina bai. Karri du? Bai. Hau bate preparau barik. Bai. Liburu bat, eman da eskola Lukenek. Lukenek, eskerrik asko Lukenek. Dala zuen lehengo antzerkian gidoiak eta... Kontraesanak. Dana gordeta. Antzerkiotan egon nintzen. Dauz argazki batzuk, mesedez, norbaitek aldo balora argazki hauek. Bai, igual hor gaztetxo gauz. Bai, kontraesanak izan zen, xupen ingeben lehenengo antzeslana, eta gero ingeben behita, eta gero... berez, behita antzesanakin taldia desagertu ingo zen, ja bukatu ingo zen, baina, bueno, gero website etorri zen eta motibatzen ginen, baina berez hor bukatu bitzanez, gure guraso danek Lukenek literatuta, ine behin liburu txo hau dako hila badagoela kontraizanakeko bidoi dana eta behitako bidoi dana, eta kristono parixa. Zuek, en plan, aktore zati biltze zain danok, dako zue ikasketan bat, hola, porque persona bat ikasketa baita hori iten, nahiko ondo ikioz, niko kerra bingo neben, esan nahi da. Ba, egizan da ez, Malen eta Paula bai dabitzen zarki ikasten, baina bestiok bestiok ikasketa aldetik bintzat ez du aktore izateko ikasi. Hori askotan, igual ez, laburmetrai lehiaketak eta itxen dienien, hortipe urtetzen da pixkat saletasuna. Eta oinatin azken urtietan gainera asko handitzu da hor, purtsu bat pike horrekin, ez, arrazeteko jarra joten, eta bai, hor gainera, okerrez bana, urte baten ja, mugabe jarri zabien, jente asko apuntatzen zalako, ez da? Bai. Bueno, badau saletasuna oinati beraz. Ba, oinati badau saletasuna, eta gube behita websaia inunean, egitzatzen da kriston laguntzia jaso du bai, herrixan aldetik badagoelako saletasun hori bai, eta bai. Eta oin? Nagore, hartu. A ber. Oin dator? Hori, hartu. A ber, Nagore, bihurra mutu estazoa, apuratu. Hau da gure momentua. Vale, dana zegoindako, bale? Dinamika bat, iargi nola da, galdera, pikatoste. A ber, dentro de lo... Pikatoste, a ver, Pikante. Dau? Bai. Bueno, comprometido txuak. Pasau bari. Ondo. Daku, da beitari zuzenduta, bale? Lehenengoa. Baina spoilerrak ezin, Ez. Bizi, lio, hil, beitako aktoriaekin. Eta gukin ditugu irukotiak. A ver, vale. Lehenengoa. Ander Murillo, Vale. Paula Polo eta Izar Mendiola. Lukene begira da. Claro. Lukene da Izar Mendiola nama. Vale, bizibinez batekin, hilbiot bat eta eskondubinez beste batekin. Vale. Ostara, zuek, que marrón. Esto marroia da. Danak begirako zuek. Dinamismo, telebista. Biziko nintzan Paula Polokin, nik uste ondo... Ez que, claro, nahi arreba gara serian. Claro. Ja, binkul horin jaku. Eta gero, nik uste eskonduko nintzala Anderrekin, ja, ordu asko pasadulako batera, eta nik uste ondo moldatuko binalai. Eta Izar baina deskartez, Lukene, barkatu eske... Izar hilda. Izar baina deskartez, osea... Te lo apuntas. Izar hilda. Baina hola, Lukene azarrea. Esan altu, Izar Mendiola... Hain altu ez esango. Izar Mendiola. Urrengoa da. Oin. Bueno, vale, zuk venga, ba. Nera, lur. Oin. Lehen hilosuna, osea, Izar Mendiola. Bai. Aitor Gómez. Bai. Eta Malen Pérez de Arenaza. Vale. Horrein, irun artien aukeratu dio? Bai. Bizi, lio, Ez da etorri behar galde gaztera emendik aurrera inobez, Claro, es que galdera único se conforme. Picantoste. Buah, es que ez dakit. Venga, lio, Malen zati behitan asko liau ginen jabe bai. Osea, gurtetan, fikzinuan, Horten ja, etxakun kostauko. Eta gero, venga, oin, Aitor hilku eta Izarrekin biziko gara, apurat, horrekatzeko talde dana, ez dakit. Venga, ba. Horrekatze aldera, ez que danekin biziko nintzen. Bai, ondo garatuko gara. Azkena, a ber, karo, zai, sortzi, zu kontauta, ez? Bai. Orduan, karo, etxegon kuadratzen, orduan ipini du. Magi Altolagirre, Sararregi, eta gero hor bat falta esan, eta ipini du Josu Zubia, porque inoiz ez da sobran. Ez da sobran. Vale. Ez que Josu Zubia. Vale, osea, Magi... Sara eta Josu Zubia. Jode. Josu hiltzen bozu, esarren hau.
Bai, azarre gauz. Bai, eske... Zamen notzuen Josu hil. Zamen notzuen Josu hil, Maili Lio eta Sara... Eske Sarakin biziko nintzen oso gustora bai. Josu, apuntate. Eske Josu bestaturai, bueno, eske ez dakit. Bueno, venga, hola jarriko. Igual taldetik botatziana, Ja, eske igual bai, ez da. Bai, igual ja... Bueno, venga, ziarria zure bigarren familixatzat hartu. Bai, eta baina... Pero está, Josu fuera, ez? Ja. Bueno, Josu gime biziko nintzen gustora, baina eske ero zeinan asko aguantuko, Josu teni ordu asko batera banden magazu satura guten gara. Bai. Orduan, indozu. Josu Zubia, Izar Mendiola eta Aitor Gomez. Beste revistako portada bat. Beste titular bat. Esan dozu Sara, asko maite dozula? Sara ikaragarri maite dut. Ba, berak be asko maitetzu eta, bintxe, beste bideotxo bat. Hola. Ondo seguro. Aspaldiko. Anekdota kontadeko eskatu eskue galdeketako zehose, así que galdeketako zehose. Ba, kontau behitako anekdota berrigarren bat ez zehose. A ver, ya matingo se ve seguro contado. No, no, su. Monería es contado. Monería contado ni pagonéis. Contado su. Asko guru agur. Un besote. Estaba malen. Ba, behitako taldekideak. Bai, asko gure ditut malen, bai, gure asko esara bai, eta malen. Ez que danak, osea, egitzatzen da, behita... Bueno, ez que anekdota, dauz, 20.000, baina, bueno... Asko batutzu, ez da, probate... Bai, behita azkenien guretako izan zen oso esperientze intenso bat, osea, gugonean 2 hilabete isa hori, osea, seria, Seria egin gugonean gutxi gora era, 2 hilabete, gutxi gora da zen, como 2 aste ensaio, 2 aste grau, 2 aste ensaio, 2 aste grau, más o menos. Eta izan zen, como burbuja bat guretako, eta sartu ginen gure burbujan, azkenean egoten ginen, goizeko 6etan iratzarten ginen, eta gabeko behatziak arte, bat, egun dana batera, etxera fan, urrengo eguneko gideak errepasau, eta 6etan berriro batzen ginen dana batera. Ordan, izan zen esperientzia bat asko batu gintuna, eta da nik ustot, bakarrik, askotan saiatu gara danok esplikien hau, oso saia esplikien oso saia ulerketaz, nik ustot, bakarrik hor geuzenok ulerketan dula zelako intenso eta zelako ze izan zen, da bai rodaje, eta gero rodajtik kanpo bai, gura harremanako bai azkenean asko intensifke egin dira, eta zauz hor, eta bakarrik ku, eta bueno, gero... Eta beste denbora batean pasauta zein zan hola alperrena. Ostra! Ez que baki, ez que ez zeuen... Hori da Susarela. Esaten moztu eta huela Susara. Hori, en plan, bituko garrilesetan tabla, si no ez tu, amiga ez tu, no? Bai, ez que izatzen da, ez zeuen astirik alperrak izateko. Osa, ez que geuzen, sekuentzia donostian beste atorren, eta ez que ez zeuen astirik, eta bakoitzakukan bera ardurak, eta bakoitzak saiaketan zen ardur horrik alik eta onduen beteten, eta ez que ez zeuen astirik alperrak izateko. Ez zeuen bat bezola alpertsuela. A ver. Beste galdera pikante bat nagore. Pikante zan hori. Zuk zeineri lapurtuko txatzun personajea, behitakoa. Ostra! Bale, Jo, bai, izan da, nahi personajea oso zaila zen, alduin spoilerraz, ja, bueno, ja. Osa, justo lur zan, ikusteko, eta jazta. Lur zan justo Izaro bortxaketan eben pertsona, orden oso personaje oso intensu izan da, alde hortatu bai behita, huelako ardura bai ondo ikiana, tema nahiko potentia, orden, hor, izan da personaje letik zaila zen, baina nahi ez, noan personajea pila bat guztain xat, ze ustot, emutixo huela dala, aporrat behitari bere dramatismo horretan punto komikuen emutixo huena, eta noa bat adiez guztore ingo neben, eta... Ez, noa, nik ustot noa ingo nebela, guztua, malen personajea. Eta bainola, ze aukeratuko zeben? A ber. Potx eta lotx, behita o estena? Nahi du ranking. Bai, top 3. Irugarren. Bale. Nik ustot aukeratuko nebela, lehenengo potx eta lotx, zezkenien... A ber, arrazoitu ingot, bale? Potx eta lotx aukeratuko nebela lehenengo, ez talako hain intensua eta ez duzulako eskaketan hainbeste esfortzu. Gero aukeratuko neben behita, nik uste gehixen bat sortzen da giruagatik eta taldekidiegatik eta hola, eta gero azkenengo estena.
Ez dena zan geixo unibertsitateko lan bat, igual geixo beste titular, azako titular gaitxe gaur. Claro. Bueno, aipatu itxuzu horrek, aurrera ingau, eta gure gonotzun galdetu, bueno, eskuartien ointxe daukotzun, etorkizunera begira zein proiektu horretxaz aparte? Ontxe bertan gauz, proiektu oso potoluekin, baina bakitza horrela gauzenik zedien, da ezin jase horretatu diok, baina laizter martxo bukaeran, ja proiektu batek argixo ikusiko eta gero apirila bukaeran, nik uste beste batek bai, ETB-rako lanak dira, orduan horreik laizter, eta printzipioz horrekin, da gero eltziako komunikazioakin bebai gauz hor atope, eta printzipioz sola, hori, horrekin. Vale, gure gozue, azkenengo galderatxo batin, eta bukatzen fango gare. Azkena, A ver, txoin, ondo okeratu. Pikante bat, ero... A ver, pikante bat berriz? Ez que oso pikanteak izan dira galderak, Salseo asko. Aldain, revistat bakarrik. Danelek gaur esan da buenak. Titulartxo bat bota, Danel, eta bukatu ingo, bale? Titulartxo bat? Bai, azkenengo titular. A ber, ez dakit, zer esan. Bai, anekdota bat. Baina zer inguruzuna, pasutxatuna, bai. Balabazinotako anekdotaren bat, edo... ez dakit. Sarak esan du bere anekdotak asko kontaeko, baina betu Sara asko azarraketan zen rodajetan. Sara, jarri kontaien zatik oso graziosoa. Sara asko azarraketan zen, Sara zen beha gure zukaldarixa. Beha grabaiten ez benean, zukaldarixa zen. Eta hor menuekin batzutan kejatxoak egoten zen, eta Sara asko azarraketan zen, eta, bueno, tenzinio goreak zen, baina gerora oso graziosoa zen Sara nazarra horrek. Ez dakit. Eta titular bat, ez dakit, zangoneke, norbait gura badau, betikoa, baina norbait gura badau hontan ibili saiaketako. Eta lan asko ina beti lortzen diala erantzun honak eta eratu diala. Oso sakona. Bai, sakona. Mensutxo hau botata, Danel, eskerrik asko, gaurkoan etortzeagatik. Zeueri. Eskerrik asko zoi neskak, eta kontrol gelan zauzien hoi bebai. Hauxen Galdegazteko lehenengo saioak emunduzkuna, urrenguen beste gonbidatu bat, beste ikastetxe batekin. Eskerrik asko.